aste honetako musika zuzenean telebista saioan, Fisis vs Nomos taldea ezagutuko dugu. Beñat Antxustegi musikaria jarri zuen abian honako egitasmoa, gerora banda formatoa hartu duela. Gaurkoan, Burdin Gozoa eta Arrabioa diskoa ezagutuko dugu. Gaur gurean, Fisis vs Nomos. Dena egiteko garaiak atzean utzi gaitu gaur. Espero ez nuen bideak aldatzera behartu nau. Beñat Antxustegi jarri zuen martxan Fisis vs Nomos egitasmoa, barnean zituen kantu batzuei bide emateko asmotan. Duela urtezko, 2011an, justo utzi genuela Xikinkei taldea espaldikoa, eta nituen kantu batzuk hola egiteko, eta Mikel Muñoz lagunarekin erakutsi nion kanta bat, egiten Neckbreaker proiektu bat, super maskulinoa eta gogorra roka eta ezakitze, eta erakutsi nion kanta bat, eta esan zian, hemen ez du pegatzen, eta egin zuguna ezuna, eta okurtu ditzen hori Fisis vs Nomos proiektu hastea, eta gatu nuen lehenengo diskoa, hilabetean kanta bat eginez etxean, eta hor hasi zen dena, lehenengo diskoa, eta gero gaur egun arte, bosgarrena dakagu hemen. Hasieran bakarrik hasi nintzela, eta bakarrik jotzea oso aspergarria dela, orduan pixkanaka, elkartu zian bai Xalba, bai Joska, eta bandarekin, gero Sierra ere, eta batean hirugarren diskorako bandatxo bat geneukan, kontzertutan jotzen genuen batzutan bai eta beste batzutan ez. Eta orduan ja laugarren diskoarekin, aurreko diskoarekin arraro nioenean, baina pentsatu genuen banda bezala grabatzea, eta egonkortu zen banda bai Pelaiorekin, bai Sierrarekin, bai nirekin, eta bai Xalbarekin, eta grabatu genuen aurreko diskoa. Eta diskoa da pixka bat aurrekoaren jarraipena bezalakoa, bandarekin sortua ere. Ni sartzen naiz 2014an, zeren esan du aspergarria dela bakarrik jotzea, baina egia da kotxa falta zuela, orduan kontzertuak urruti zirenean, Gidaria gartzen. Ez, 2014an, Añorgara eraman nituen, eta esan nien aber nahi zuten nik berekin kanta parea jotzea, eta gustora, eta hortik aurrera gaur arte. Elkarrekin egia da, dagoeneko kontzertuak egiten genituela bikotean, baita Pelaxekin, ze Beñaten gitarra jotzen zuen Pelaxen, Andoni ordezkatuz, gerora ere gure teknikari bezala ibili da eta ibiltzen da. Eta 2018an hasi nintzen behakin basua jotzen eta lokaleko dinamika horretan kantuetan sortze lanetan laguntzen eta grabatzen. Ni sartu nintzen 2025ko urte amaieran azken diskoaren zuzeneko bira, aurkezpen bira egiteko, bateria jotzen. Eta, oraingoan momentu hortan gaude, eta ezakigu oso ondo da jungo den bira ez ezer, orduan orain hor nago, eta batek daki mendikan denbora batera egongo naizen ez, baina hortxe nabil, disfrutatzen, eta bai. Bakarkako egitasmoa zena talde bilakatu da azken urte hauetan guztietan. Beti ere Beñaten kantuak oinarri. Kontua da hori, fase asko izan dituela, hasieran adibidez nik etxean grabatzen un pila bat, ahots askorekin, eta disko bat lehenengo bi diskoa dira horrela dena anabasa bat horrela oso komplikatuak. Eta gero Albertorekin juntatu nintzen egiteko saudadere diskoa ere, bakarka izan zela, baina ja hor lagun askoren kolaborazioa jaso nituen, tartean eneko ja bat zegoelako taldean eta horrela. Eta gero hurrengo diskoa gero nioenean izan zen lehenengo diskoala pentsatu genuna taldean jotzeko. Eta izan zen ere pixka soinu aldaketa bat, zelako ja zuzeneko soinu bat bezala, gu jotzen genuen hori artifizio handiri gabe eta tomak errepikatuta, eta orduan hori izan zen arraro, oso polita, eta oso horitzapen bat, zen ja ez zegoen bakarrik, lagun artean sortutako diskoa da ere, nahiz eta euki gero bakarkako kantak ere ohikoa den bezala gure diskoetan, eta azkenekoa pixka bat izan da horren jarraipen. Ez da erreza Fisis vs Nomos taldea musikalki kokatzea. Taldeak musika psikodelikoa aipatzen du bere Bandcamp gunean. Era berean, folka, popa edo giro akustikoak ere badira taldearen kantuetan. Beti da nik gustatu zait, Xikinkein hasi ginenetikan ere gauza asko nahaztea, ez dakit zer egiten dugun, nik gitarra jotzen dut, baixua, saxofoia eta bateria, orduan hori da gu egiten duguna. Eta psikodelikoa garen galderek urrekin, hori hasieran zelako oso meditatzeko zerbaitola perlada handi bat, ez? Baina ez dekin oso ondo. Eta folk jarren nion ere, gitarra jotzen duelako. Baina ez dakit zer den. Eta gaur egun ere ez dakit.
Orduan, ez dakit zer jarri dezakela nor. Norbait balin baduka gomendioren bat, esatea eta aldatuko dugu. Nik enun esan nahi zeren, ez zaio gustatzen. Gerantzat pop da masen musika eta ez dakit masen agean. Baina niretzako bai, bada popa klasifikatu daiteke, sailkatu bali daiteke etiketa batean musikalki, niretzako egiten deguna hortik kangertuago dago beste edozein estilotatik baina bueno, pues rocka ere nik uste esango nuke rock and rolla ere badaukagula hortikan, beste kutsu batzuk ere bai. Ez dakit ze punturaino ere gustatzen egun etiketak jartzea gauzei eta dena etiketaz kostea. Eta igual, ez da etiketatu behar eta haizu, zuretzat folk psikodeliko eta netzat pop rock. Nik esan nuke organikoa. Ez dago trampa askorik, gara gu, lau lagun, gure bakoitza bere instrumentuarekin alduena eta dakiena eskaintzen eta akustikoak egiten ditugun arren, normalean gure kantuak modu elektrikoan entxufeat behar dugu gure musika egiteko, beraz. Gehiago esango nuke elektrikoa dela. Naiz eta apal jotzen den musika izan, elektrikoa da bai. Kontuz, ibile aukeratzean zuretzat hartutako denbora ez baita izango besteentzat. Tentuz, eman gero arteak damuaren mamuaren bisita ez baduzu nahi zuretzat. Burdingozoa eta Arrabioa izena darama taldearen azkeneko diskoak. 2025 urtean zehar grabatu eta argitaratzen dira kantuak. Kontua da, Burdingozoa dela metal hierro fundido, esaten dena gazteleraz, metal batola gogorra esan dezagun, eta Arrabioa da metal hori sortzerakoan sortzen diren metal hauskorrago batzuk bezala eta ez dutenak ezertarako balio. Orduan, nik hasieran esan den bezala interpretatzen duen Burdingozoa zela taldean sortutako kanta potente indartsu horiek eta Arrabioa zela nik bakarka egindako kanta hauskor horiek. Orduan, hortikan. Gero konturatu nintzela, Arrabioa ere salamandra dela eta pixkatea liatzeko ja dena, baina izen bat jarri behar zitzaion eta hori hortik atera zen. Nire asmoa zen pixka bat, zati bat egitea, orain arte taldean jotzen genituen kantu batzuko labiltzea, bertsio batzuk bezala, eta gero kantu berriak sortzea. Azkenean Inigorekin gratu genuen kainean edo esango nuke, gratu genituen diskoan dauden 6 kantadia taldean, orain arte prestatu genituenak, eta gero beste 3 kanta sartu nizkion berriak zirenak, baina azkenean pintzatu nuen, pixka bat aurrekora itzultzeko, nik etxean grabatzea, eta dena gero disko berezi batean sartzea. Hori izan da azkeneko prozesua, baina egia da, 22an edo 21ean EHZ-etan jotzen dugunean, ja badegula hor kanta berri bat, disko honetan di joana, hasiera batean lehenago grabatzea aurre ikusten genuen, lehenago sortzea, lehenago geratzea, gero bizitzak adarpioa ditu eta luzatzea egu. Kolokorrean hitz bat aukeratu beharko banu, denborari buruzko diskoa da, eta hortik ikuste jo dutela gauzak. Sori nola datu diren gauzak, nola denboraren joan horri buruzko diskoa da nik uste. Kantuen zirriborro eta melodiak Beñatek etxean sortzen ditu, eta gero entxegu lokalean borobiltzen dira bestiak, talde lanean. Beñatek kantak joste ditu, bera gitarrakin imaginatzen etxean egite dituela, eta lokalera datozenerako melodiak eta hitzak bere osotasunean itxiak edo landuta gaude. Eta gu gaude hor, lehen esan duen bezala, laguntzen, sugerentziak egiten, struktura, bakoitza bere instrumentuarekin, eta lokalean deun artean burutzen dugu eta horrela sortzen. Nik uste nahiko modu naturalean osatzen ditugula gure zatiak, eta nahiz eta Beñat izan liderra edo kantak ekartzen dituenak, gero ez digu markatzen, batzutan igual bai sugerentzia batzuk igual hau hobeto edo, baina ez da hau egitea nahi dut edo zuk bajoakin linea hau edo gehiago da han goaz osatzen eta proba error pilo bat. Hasieran segurazki saxo pioa dauka, baina gero mozten dute mendik eta gero gutxiago, baina hori da ere gure produkzio mota hori da, ez?
Bai, lanketa azkenean produkzioa denon artean egiten dugunez, bai eduki dugula adibidez honetan saxoarekiko kontentzio handi bat destakatu ahal izateko momentu batzuetan eta momentu horiek ondo landu eta ondo prestatu. Eta gero hori nik kantak eramaten ditut, baina taldean egiten dugun prozesu bada. Kantak azkenean hor daude, baina jantzi daitezke modu ezberdinetan. Eta beti ni bakarrik egingo banitu ez ziren hain politak izango niretzako. Taldekide bakoitzak ematen dio melodiatxo bat, edo ritmo bat, edo sensazio ezberdin bat, nik igual gitarrarekin lortzen zuten. Diskoaren lehen zatia Atala Estudioetan grabatzen da, Inigo Irazoki soinu teknikariaren gidaritzapean. Banda zuzenean jotzen eta era analogikoan. Inigoren aportazioa da serenidade puntu bat eta jakina soinu kalidade onena. Normalean kantak eramaten ditugu nahiko itxiak bezala, ze azkenean estudioa bere kostua dauka eta ahalik eta denbora gutxien pasatzen baldin badugu hor, hobe. Beraz, saiatzen gara ahalik eta hoberen prestatzen, ja pentsatua dazkagun modura. Egia da, grabatu degula hori modu analogikoan, Inigoren estudioan egiten den bezala, eta kantak oso itxita eraman eta oso prestatuta. Baina horrela, gero dakagulako denbora, pixka bat, bigarren gitarra sartzeko, edo gauzaren bat probatzeko, erotu gabe. Eta orduan, metronomoni gabe grabatu dugu gainera, aurrekoan genuen bezala, zuzenean jo genituen basua, bateria eta gitarra, eta ondoren ahotsa sartu genituen gainetikan, eta saxofoiak ere. Pixka bat nire hasierako diskoekin konparatuta, hasieran zen dena probatzea, etxean 5.000 hor sartzea. Eta orain saiatzen naizena da behintzat, eta taldekide hori esaten diet ere, guteko dena itxita, ondo itxita, eta hori ondo egitera joatea. Grabatzea analogikoan, badauka bere, antzinako ez, baina lehenagoko soinu horiek berreskuratzea, eta zuzenean grabatzeak ere dauka naturaltasun hori ematea, ez? Ez da produzitutako zerbait, baizik eta momentuan ateratzen dena, beti daude akats txikiak, zeren pentsa garatu behar dela, ez dakienarentzat, hasi eta bukatu kanta, orduan norbaitek akats bat egiten bali badut artean, berriro hasi behar da hasieratik. Bigarren zatia berriz bere etxean grabatzen du Beñatek. Kantu soilagoak dira, gitarra eta ahotsez eginak. Bai, hori da, grabatzeko aukera daukat etxean eta hori, eta gustatzen zait. Orduan, geratzen ziren kanta horiek, gitarra klasiko batekin rekuperatua eta horrela, iruditzen zitzaidan gainera soinu polita zeukala eta diskoari ere arnaz pixka bat emango ziola. Orduan, ez neukan material gehiago, neukana hori izan eta orduan baita ere ahalik eta azkarren ez, baina ja bukatzeko diskoa eta borobiltzeko pentsatu nuen etxean egitea eta oso gustora. Zuzenekoa diskoaren isla den galdetzean, kantuak biziri daudela diote taldekideek. Nik hori hitz egin dezaket zuzeneko esperientziaz, eta bai iruditzen zait zerbait interesgarria eta badula bereizgarritasun bat, eta igual kontrapiskat ingo izuetu hain esan ez dutenekin, eta ez da txiki bat alda sortu, baina bai iruditzen zait kantak oso biziri daudela. Zesan ez dute oso itxita eraman zen dituztela gauzak estudiora, baina niri bai ematen di sentsazioa oso bizirik daudela, eta igual estudioko grabaketa hori izan zela argazki soil bat, eta hurrengo egunean grabatu izan bazen dute beste modu batean aterako zela kanta, eta balidoa izango zela, eta zentzu hortan zuzenekotan jotzeko ere ez da existitzen akatsik. Osea, ez dago ezer itxia eta ez da existitzen akatsik aldi berean, zoaz, eta jotzen duzu egunaren arabera, igual fuerteago jotzen dugu, edo suabeago, edo... Osa, kontzertu batetik bestera, seguramente ez dut berdin joko, eta hori da. Kontua da, hain beste prestatu genuen ezurdura bat, non beti daukagun ezurdura hori itzultzeko. Orduan, aldegu horren gainean jolastu, eta gero, ziurtasun ez hori ez daukagu, ze badakigu non erori behar geran beti.
baina hori disfrutatzen dugunez jotzen eta hori, mugitu daitezke beti gauza lekuz eta oso, horrekin oso nago. Bai, aldakorra da. Eneko sierraren saxofoiak oso aldakorra dira. Egia da, baina justu zuta zitzegin behar, hasi genituen zuzenekoak akustikoarekin eta bukatu ditugu elektrikoarekin. Akustikoak ziren kanta horiek, gitarra akustikoaren joak ziren kanta horiek, elektrikoarekin. Ez gera talde zurrun bat goazenak bakoitza buruz ikasita jo behar duen zatia eta horrela egitera. Niretzako taldea da lagun talde bat, eta jazta. Orduan, elkarrekin geratzeko, hori dakagu gure plana hori da. Beste batzuk beste bat egiten dute. Diskoan badira hainbat kolaborazio, gehienak ahotsetan. Amets Aranguren, Jon Elazpiur, Pascal edo Katalin Ezkerra dira horietako batzuk. Bueno, planteatzen ditu Beñatek, baina pixka beti Fisis versus Nomosen unibertsoan afinak diren ere lagun hoiengan pentsatzen dugu, ez? Eta kasu honetan bai Amets, Katalin, Pascal eta gure gandik oso gertu sentitzen ditugun pertsona dira, bai musikalki, bai pertsonalki eta beti da polita, ez? Uneek esan duen bezala, azkenean ez dira musikalidade batetik, baizik eta laguntasunetik lortutako kolaborazio dira, edo eskatutako kolaborazio dira. Eta hori, ilusioak egiten digu guri tortzea Amets, bai Jone, bai Pascal eta bai Katalin, gure disko xume honetan, beraien alea jartzera, ez? Merezi aldu abesti bat. Diskoaren iruditegia Jone Taberna Estonbak sortu du, eta Makokik egin du maketazio lana. Bai, Jone laguna dugu eta aspalditikan, eta kurioso izan zen, eskatu genionean diskoaren portada egiteko, pentsatzen genuela dena txuri-bultzan izango zela, eta batean berak esan zuen, orain nago nire kolore mundua deskubritzen edo hori lantzen, eta egia esateko polita izan zen, ze hori hasieran bi diseinu bidali zizkigun, bat ez zitzaigun gustatu, eta baina lehenengo egin nuena hau marrazki hau, eta azkenan marrazki hau asko zeia gustatzen zaigu, eta Jon ere etzegon oso gustora ez dakien zer egin horrekin, eta azkenean zatitu zuen bitan, eta lortu dolako utxune bat egotea portadaren erdian, eta oso polita izan da, ze jungea marrazki erakusten, baina gero zatitze hori izan da pixka bat nobedosoa irudiaren aldetik bezala. Aspaldi Makoki dela Beñaten laguna eta laguntzen digula diseinuan, baina oso fina da ere, pazientzia handia dauka, polita da Makokiren kolaborazioa eta laguntza. Beste behin ere balio dute kolektiboaren babesean ikusi du argia diskoak, bai eta Kortxonea Records zigilupean. Azkenean zentzua ikusten diogu kolektiboan argitaratzeari, azkenean egiten zaitu zerbaiten parte, eta baldin bada ere, mugatzen baldin bada ere, azkenean lagun talde bat elkartzea, ez? Intelektualki ere zure burua eta ideia ezberdinak garatu ahal izateko, oso positibo hartzen dugu, eta eskertuak ere, hau bere garaian sortu izanagatik eta oraindikan ere horren parte izatea. Bere garaian Kortxonean ibiltzen ginen eta faltan botatzen dugu askotan, eta bere bazegoen proiektu hori ateratzeko zigilu txiki bat Kortxonea Records hori, eta nire disko guztietan jartzen dut. Izan ere, espazio autogestionatuetan hazi dira taldeko musikariak. Donostia bezalako hiri gris batean, faltan botatzen dituzte musikaguneak eta espazio askeak. Donostian egia esateko gaur egun galdetzen badiozu Donostin bizi ez den inori, esango dizu da dela areto bakarra jotzeko. Ez dagoela beste zer, pena orain doka ez dagoela ere. Gauzak asko aldatu dira, hasi genetikan ona eta ez dago jotzeko leku oso. Eskerra kosko nadioz kontzertua izan algenuela eta egin izan genuela. Oso zaila da, gero eta zailagoa eta gertetan gauzak egitea, eta gaztetxetan zer esanik ez, oso gutxi geratzen dira eta jendea oso akitua ikusten da ere gaztetxetan eta jendea falta da. Guk horrela ikasi dugu kontzertuak eta nola ziren, gaur egun aldatu da kontua, baina ea errekuperatzen duen pixka bat eta gogo hori gazteen artean
gauzak antolatzeko. Bai, eta de hecho, aipamen txiki bat egin nahi nuke, Alde Zaharrean badagola talde majo bat, gazte talde majo bat mugitzen ari dena, eta Alde Zaharra bezalako auzo super esplotatu baten aurrean ari dela gauza asko egiten, horien artean Guardetxearen 3. okupazioa egin zuten, eta egia esan kriston meritua dutela iruditzen zait, eta bueno, jendea jakin dezan, Donostin badagola gune berri bat, arnaz gune berri bat, Guardetxea bere garaian aktibo zegoena, gero hainbat urte pasa ditunak inork kasurik egiten ez ziola, eta orain berriro Alde Zaharreko gaztei esker bihurtu dela, edo bihurtu aldela potentzial hori duela, baina beti bildu behar da zeharkale horiek bilatzen, baina zorionez badago jendea oraindik indarrekin olakotan ibiltzeko. Hoiek dira printzipalki gure buruhauste handienak. Taldea errentagarria izatea Donostin zaila da. Hemen 4 pareta eta entxufe batengatik kriston dirutzako horatzen dizute, espekulazioa hor dago, zerbitzu publikoak ez daude, beraz, hori da gure betiko komeria, ez? Lokala pagatu behar izatea eta talde bezala lortzen dugun jasangarritasun bat. Etorkizunerako mezuak musika zotu iesi, hipokondria eta natofobia biekin bizitzen ikasi, jaiotzea aukeratuko bagenu, zenbat egongo gineken bizirik, partekatzen dugun mundu honetan, elkar lagun duhala konpeti. Edozein gune izan daiteke egoki Fisis vs Nomos taldea ikusteko, baino taldearen musikak eskatzen du arreta jartzea, lasaiki entzutea. Gaua ez, zen bestela tatzizkizute memeak, Fisis vs Siesta talakoak, baina ez gara parrandako talde bat. Baina nun, aurreko diskoa grabatzeko, lehen ez dela aipatu, Añorkako gaztetxean, grabatu baino lehen, Añorkako gaztetxean jo genuen. Txikia da eta oso ondo, eta nun baita ere, Laban duela gutxi jo genuen super polita ere bai. Ez dakit, nik uste dara tale lasai bat, lasaitasun horretan entzuteko, eta batzutan etiketaz lehen nahitu geha, etiketa gehiagin jartzeizkiogula gauzei, eta edozein lekutan entzun daitekeena. Gure gaina moldatzen gera, bateria gabe, pelas eta txustabia bakarrik, hirurak. Hombre, eskatzen du. Kantu guztiak eskatzen duten bezala, ez arreta minimo bat. Norbaitia kaso gustatuko zaio musika entzutea de fondo, niri bereziki ez, nahiago tisitasuna hortarako, baina bai, nik uste jendeari minimo batzuk eskatu behar zaizkiola, eta entzutea gutxieneko hori ez. Lagun arteko taldea da Fisis vs Nomos. Elkartze hutsa gozagarria da musikarientzako. Elkarregon eta musika sortu. Bai, niretzako helburua baldin badago da, ekainera bitarte kontzertu batzuk bilatzea, hilabetean 2 baina gehiago ez egitea, eta bukatuko bagenu EHZ-etan jotzen ekainean, izango zen niretzako bukatu da bira hau, eta nik uste ilusio handi egingo ligukela guztioi hori betetzea, eta listo. Nik uste exigitu daiteken bakarra hemen dela kontzertua izatea plan polit bat. Gehiagotarako ez daude, orduan espero eta hori bilatzen saiatzen gera, kontzertua izan da plan erakargarri bat, eta ondo pasatzea, eta espero hori horrela izatea ekainera arte, EHZ-etan jo arte. Bai, hori da. Egin dezakegun gauzariko berena hori da, eta saia ez da diru kontua eta gainiz izan, ez da uste izango denik, eta jutearekin atxalde pasan bat eukitzea, lagun artean egotea pixka bat, horrekin ja, pozpozik.